Gizakioi beti elkarrekin abestea gustatu zaigu. Horrela, talde desberdinak sortu dira. Talde hauek izan daitezke oso txikiak, bikoteak bezala, edo oso handiak, orfeoien kasu. Taldeetan ere, umeek, emakumeek edo gizonek parte har dezakete, nahastuta edo nahastu gabe. Hurrengoan, nola zailka ditzakegun ahoz taldeak irakatsiko dizuet. Ahoz taldeak bi modutan zailka daitezke. Ahots kopuruaren arabera eta ahots moten arabera. Ahots kopuruaren arabera. Ikusten badugu zenbat pertsona dauden talde batean, ikus dezakegu hau ugaria izan daitekeela, ezta? Txikienak, talde txikienak dira bikoteak, ezta? Honetan abesten dute bi pertsonek, ezta? Hirukote batean, 3 pertsona daude abesten, laukote batean, 4 pertsona daude abesten, boskote batean, 5 pertsona daude abesten, 8 batean, 8 pertsona daude abesten. 8teak normalean gizonezko abesbatzak dira, baina emakumezko 8teak ere aurki daitezke, ezta? Kamara bat batean, hortxe daukazue, 10-20 pertsona gutxi gora bera, abez bat arrunta batean, hauek dira nik uste dut normaleenak, hauek direla, 30-60 pertsona, eta orfeoi batean, egon daitezke, 80 baino gehiago. Ahots taldeak ere, salga daitezke ahots moten arabera. Eskolania batean, hortxe daukazue lehenengo adibidean, umeek hartzen dute parte, bakarrik umeak, bai? Ahots nahasien abesbatza, hau da oso arrunta, gizonak eta emakumeak. Gero, ahots grabeen abesbatza, hau da, gizonak bakarrik, eta ahots txurien abesbatza, emakumeak bakarrik.